Bosgarren domekan. Judas, afalkotik irteten danien, Jesusek itzaldi arraro bat hasten dau. Orain gizonaren semia aintzaldatu izan da. Dani beragan izan naz aintzaldatua. Ze lotura dago Judasen traizinoa eta Jesusen aintzaren artean? Zein da jangoikoaren aintza? Argita soinu itzkuskizun, ilugarri, zoragarri? Ez. Ebertarreaz, gloria edo aintzaitza gauza baten garrantzitsua adierazten dau. Bere funtza, bere egia, jangoikoaren aintza, bere pisu espezifikoa maitasunua da. Horregatik liturgia, horko evangelioan, Judasen pertsona sartzen dau. Judak jaunak hiltegira eroango daben gizona maite dau. Jesusek itxura gorde nahian dabiena, diroaren truke salduko dabena, maitatzen jarraitzen dau. Eta Jesusek bere aintza hitz egiten dabenien, Judasen ganako, eta gutariko bakotxarentzat, ongi nahi kontuan hartzea egiten dau. Eta horren ondorioz, agindu barri emoten dau, elkar maite zaitezela, nik maite izan zaitu edan bezala. Argi eta garbi bereiztu behar da, itun zaharren emondako agindu zaharretik, urkoa zeure burua bezale maite dozu, maiteko dozu barkatu. Agindu horrek, maite zenarako neurri bat lotuta egoan. Zeure buruan maite duzun bezain beste, maite gizu urkoa. Oraingoan dana barria da, alkar maite gara, jakina, baina ez geure buruan maite dugun bezala, zurek maite gaituen bezala baino. Maitasunaren neurrile ez dago gugan, Jesusengan dago. Bere Paskoaren ostean ikasleak atzera begiratzeko denbora eukiko dabe. Eta ulertu ahal izango dabe, Jesusek euretako bakotza. Judas barru maite daudala. Naiz eta bertan bera itxi dabela. Guztia kutxe egiten dabeta. Zer da ospatzen ari garen Pasko garaia? Pasarte honek gure baitan oinarritako parametro barri baterako laguntza emoten dugu. Baina ez Kristok emon euskun maitasunerako laguntza. Jangoikoaren aintzarako zarra bat da. Maitatzeko gai egiten duzkuna. Ez guk egiten dakigun moduan, berak egiten dakian moduan baino. Zenbat engainatu eta torturatzen dira, eleiz barruan be, maitasuna borondate kontua dala sinestuz. Maitasuna gure indarretik sortzen dala, eta norberaren izakaen oinarritzen dala pentsaten dugunean. Guandik jaio arren, gure izanetik, arago inoiz erango ez gaituen, zozer izatera jausten da. Erdizko alegin kaskarra da, Kristo zirkulu itxi hori hausten da, gure logiketaki atarago doan, modu baten, gu maite ginez. Eta gero geu, baino hundiago da maitasuna, atepi topo egiten dugula aurkitzen gara. Orduan, bere maitasunaz jota ez gagozanien, Kristo guan maite dau. Jangoikoak ezagutzen gaitu, eta badaki maakala garala, haula, gure maitasuna, bere maitasuna eraldatzen dutzen maitasun baino ez da. Aran batzuetan ozen egiten ezkero garrazia durunda egiten dau. Oihartzuna da. Zer dator bueltan? Gure ahotsaren soinua. Hori da jangoikoa gugan egiten dabena. Soinu bat jasotzen dauan baiara bat bezala gara. Ez dau bere sortzen, baina erreberberatzeko gai da. Kristauak ez dira bere gaitasun pertsonaren gaitik ezagutzen. Aurkitu dabe maitasuna gaitik baino. Eta ez koreenteak direlako, maitasuna, maitatuak izan garialako, baino. Jangoikoaren aintza ezagutu dabe. Jesusen bere Paskoan adierazi eban bere erruki amaigabea. Ezkerren ona eta barkamenaren eramaile zintzoak gara. Jainkoa guztidun betikoa, burutu izu gugan beti Pasko sakramentua. Bateoren bidez bizi barrito dozu zanak, zure laguntza eta babesarizken. Frutuari mondagien, eta egizu betiko biziaren zorionera heldu daitezela. Kristo eta Paskoa dago zamen zentruan. Jangoikoa guztiunari dei egiten jako. Joren Paskoa ospatzea ere ze gartzuki egitea mondigun. Hau da, bihotza biztuta eta pos espiritualagaz. Postasun egunak azpimarratu egiten da. Paskoa ez dala ekitaldi isolatua. Fedaren bizitza eratzen dauan denbora jarraitu haizik. Pasko posez ez da azalekoa, berpiztuko Kristoagaz, alkartearen emoitza baizik. Bestirorekiko leialtasuna, helburua ez da bakarrik gogoratzea, baizik eta ospatzen dana zintzo bizitzea. Kristok eriotza garaitu dagoela eta bizitza barriaren bidea elegiduzkula. Liturgia espiritualtasun hau,
otoitzak ospakizuna eta eguneroko bizitza batzen dauz. Ez da nahikoa liturgiara joatea, haren arabera bizi behar da. Pasko misterioagaz bat etorriz. Hor jainko, sakrifizionetako hartu egun miragarri esker, zure jainkotasun bakar, eta gorenean parte izateko grazia moten duzkuz. Egizu. Benetako parte hartzea. Jainkotasunen eukaristia sakrifizioak, Kristoren emotea. Anguikoaren misterioan partaide egiten gaituela azpimarratzen da. Deitua gaozen deifikazioa. Ezagutzera eta bizitzaren arteko batasun, egia bakarrik ez ezagutzeko, eskatzen da. Baizik eta haren arabera bizi gaitezan fedearen eta ikintzen arteko koherentzirako deia da. Liturgia eta karidadeen arteko. Barruko eraldak eta eukaristia sakrifizioa ez da herri du bat bakarrik guregan, angoikoaren bizitzarako eraldatzen eragiten dauan bitartekoa baino. Kristinaua ez da munduaren arabera bizi, egia errebelaren arabera baizik. Bera da munduko pekatuak kendu dagoan egiazko bildotza. Bere eriotzaz, gure eriotza zerestu, eta bere biztueraz gure bizia barritu dagoena. Pasko prefazioa lehenengoa. Aurrera dago Paskoa gaina atzerabe, prefazionetara altzen gara. Zergatik Kristo eta Paskoa inmolatu izan dela. Kristo gure Paskoa, emundo bizitza. Itun zarreko etorten diren predikazioak edo profesiek betetzeko. Pekatuak kenduko dagoan beretako bildotza, Joanek esaten dutzen moduan bere distripuloei. Kristoren sakrifizio izaera berreroslea azpimarratzen dau. Eta eriotza bat gehiago, baizik eta borondateko entrega bat. Salbazin universala dagoana. Hilez gure eriotza zuntzitu eban. Prefazioak teologia, salbazinoko teologiari buruz esaten du. Eta Jesuren hil eta gero, bere lurperakearekin batera desegiten dau eriotza. Eriotza desegin da dago zentutrik kanpora. Horrexegatik Pasko goramena zabaldu behar dugu. Pasko egoten duzkun fedie eta itzaropena zabaldu eta indartu behar dugu. Hau zedan guri dagokina hau egitea, eta guk egin behar dugu hau. Zagoz beti jauna, zure herriagaz, eta zerutan misterioak ezagutu oso deutxasu zenei, emoi oso izate zarraitzerik jainkozko bizibarriaren erara bizitzea. Herri barritua, bere herria sakramentuen bidez barritzen dagoen jangoikoaren ekintza autortzen da. Batez bi eukaristia, berpizkutako Kristoagaz bat egiten dagoena. Zeren muga eskatologikoa. Oraingo barrikuntzak etorkizuneko betea aurreratzen dago, aragiaren berbiste antzatzua. Pauloko doktrinaren hildotik ez da espiritualizateko etereo, dabateko salvazio baizik. Itxaropenaren misterioa, kristino itxaropena, korputzez eta osotasunez aderozaten da. Ez da harima bakarrik salbaten, gizaki osoa baizik, Kristorengan aintza deitua. Otoitz sapientzela arregun nagusia da, jasotoko doainagaz jaubetzen da, eta jangoikoaren berba betetera, edegitera dago, fedearen eta itxaroparen elikagaia da.